Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude bideo berri batean. Oraingo honetan, gure Android tablet edo smartphone gailuetan Google Fotos nola erabiltzen den erakutsiko dizuegu. Google Fotos normalean gure gailuetan instalaturik egongo da. Hala ere, Google Play aplikaziotik edozein momentutan instalatu edo eguneratu dezakezue. Gure kasuan, aplikazioa eguneratuta egongo da. Jarraian, Fotos irekiko dugu. Google Fotos argazkiak eta bideoak online gordetzeko balio du. Igotzeko bi modu dauzkagu. Lehenengoa, gure gailuaren segurtasun kopia automatikoa aktibatuz. Bestea, guk nahi dugunean eta nahi duguna gure kontura igoz. Aplikazioa 4 atal ezberdinez osatua dago. Atal ezberdinak behaldean topatu itzazkegu. Fotos, álbumes, asistente eta compartir izango dira atal hauek. Fotos atalean igo ditugun irudi eta bideo guztiak izango dira, eta atera diren dataren arabera antolatuta egongo dira, berrienak lehenengoak izanik. Segurtasun kopia aukeratu badugu, automatikoki igoko dira gure kontura, ateratzen dugun momentutik. Bideoak eta irudiak, biak. Aukera hau aktibatzeko menuan sartuko gara, eta segurtasun kopiako aukera aktibatuko dugu. Sistema honekin kontu handi izan behar da. Dena sinkronizatuta bait dago. Gailuan zeozer borratu ezkero, Fotoseko kontuan ere borratu egingo da, eta alderantziz berdin gertatuko zaigu. Aukera hau ez badugu aukeratzen, gure gailuko galeria begiratzen dugun bitartean, igo nahi dugun artxiboak aukeratuko ditugu. Ondoren, partekatzeko ikonoa sakatu, eta bertan Fotos aplikazioaren aukera sakatuko dugu. Ondoren, automatikoki igotzen hasiko da. Edozein sistema aukeratuta igo behar dugun artxiboen kalitatea aukeratu beharko dugu. Honetan ere, bi aukera dauzkagu. Kalitate gutxieneko aukera hartu ezkero, ez digu gure kontutik espazioak kenduko, eta nahi dugun guzti igotzeko aukera izango dugu. Baina igotzen duguna 16 megapixel baino gehiago edo 1080ko erresoluzio handiagoa badauka, sistemak berak bihurtu egingo ditu artxiboak gutxiago pixatzeko. Sistemak bihurketa ez egitean nahi badugu, kalitate handienaren aukera hartu beharko dugu. Kasu honetan ez da artxibo aldatzen, baina gure kontuetatik espazioak kenduko digu. Ondoren, album atal ikusiko dugu. 3 zatitan banatuta dago. Lehenengo zatian, adimen artifizialaren bitartez sistemak gure artxiboak multzo ezberdinetan sailkatuko ditu. Bigarrengo zatian, gure gailuan irudiak edo bideoak dauzkagun karpetak erakutsiko dizkigu. Azkeneko zatian ordea, dauzkagun albumak erakutsiko dizkigu. Ez badauzkagu, ez dira agertuko, baina sortzeko aukera izango dugu goialdean, eskuinaldean aukerak botoia sakatuz. Eta bertan, album aukeratuz. Albumak karpeten moduan erabiltzen dira. Album bat borratu nahi izan ezkero, lehenengo honen barruan sartuko gara. Eta ondoren, goialdean eskuinaldean dagoen aukerak botoia sakatuz, eta eliminar album aukeratuko dugu. Hurrengo atalean, asistente daukagu. Bertan, gauza ezberdinak egiten lagunduko dizkigu. Adibidez, albuma, liburua, pelikula, collage edo animazio bat sortzen lagunduko da gaitu. Guk bakarrik lana burutzeko erabili nahi dugun artxiboak aukeratu behar izango ditugu. Beste guztia aplikazioak egingo du. Nahi izan ezkero ere, aldaketa txikiak egiten ere utziko dizkigu. Guk nahi dugun moduan uzteko. Bukatzeko, azken atalean, albumak sortzeko aukera eta hauek beste norbaitekin partekatzeko aukera ematen digu. Partekatzeko bi modu izango ditugu. Lehenengoa, partekatu nahi dugun pertsonen emailaren bitartez. Beste aukera, aplikazio baten bitartez izango da. Adibidez, WhatsApp, Bluetooth eta abar. Ederki, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte!